Aipatu izan dugu inoiz ilazi baina berriz ere hitz egin nahi nuke, soldautaren kulturaz eta eragiten ari den arrabotxaz eta jendea dago gaituta, noski, soldaut eta sarrerak agortuta eta bai. Hori dela eta, esan nuen, nik begira, sarrerak agortuko banitu nahi feit, ez dut jakinaraziko. Ez dut esango hori, erabaki hori hartu nuen. Duela gutxi, tipo batek gantxon, harako emanaldirako sarrerak eta nik, ez agortuta daude. Eta berak, baina ez duzu jarri, hori jarri beharra dago, kontrara. Orduan, kontua da, jartzen badut, gaizki. Ez badut jartzen, gaizki. Datozera horreleakiak, favorez. Hau, ja, tia. Beñade eta Nerea, Jurgi eta Irantzu, Joan eta Martxel. Zegin godu dut iazki. Zuek aukeran, Beñade eta Nerea, ze nahiago? Kartela agortuta bai edo ez? Bai, katxe pixkat emate gola agortuta. Bai, maten du. Bueno, zuek... Agortutak. Sarrerak agortuta, bai. Katxe askoz gehiago ematen du horrek, agortuta jartzeak. Katxea baduzu hemen, Erne, zemaki borobilak, 10. saioa gurean. Eta zakuan soldaudik ez du egin, baina 4.300 euro badara matzagu pilatuak. Unake. Asmo berririk, buruan bainat? Ez, oengoz ez. Ez, Ez. Aurreko eusita. Koreografia edo dantza ikastaro batzuk hartu. Gero hau egiten Zumba, darako. bai, noski. Bai, gauzelako ja eurei etxeko lana jartzen. Noski. Zuek egin zakua irabazten mazien edo, ez? Pausu barriak asmatu. 10 saio eta gero, alakoak eskatzeko... Hau presioa. Bai, gu sentitzen dugu, konfiantza badagoela noski hortarako. Bidaitxo bat egingo dugu, diru horrekin, edo? Bai, ez da? Claro, gure diruakin. Ez ez, zuek, zuek zure diruarekin, zure diruarekin alegian Nerea nora. Nik Kroaziara noa, eta Madeirara. Udaran, orduan, horrekin... Nahi bauzu nik baukat kuaderno honetan Madeiran egin genuen gu bidaia, bai, gero pasapuntea. Zer Levada bisitatu eta parranda non dago, badago, Ez zirudi, baina badago, beinatzuk. Pues oengoz, Filipinetan nijoala, hori zan dugu. Baina esan da esan ari gara, zuen arteko laguntasuna, ze konexio, ze kimika dagoen. Bat Sizialiara eta bestea Filipinetara? Ez, batera bizi dira. Bai, agian Piriniotar jutea. Orduan ez dago diru gehiagin garrotako. Mendizaleak ere bazarete? Bueno, izan behin. Bai, bizi zaranagaz espazio apur bat hartu behar da. Benetan, arrasa apur bat. Oporrak hartu bizikidetzatik ere, ez da? Ez, bainatik hartu behar. Ez, kasualidadea. Bai, laguntale desberdinak ingo dut. Ez dakidana da bainat, beti esan duzu kirola eta... Pirineoak erakargarri zergatik egiten zaizkizu. Bueno, mendira jutia eta guzta ezain natura. Ados. Animaliak. Kirol pixka bat orduan, egiten dugu tarteka, ez da? Eta bizikletara biltzeet, korrik asko iten dut. Korrika? Autobusaz galtzeko. Baina autobusaz galtzeko. Behan duzabitzalako hori da. Da runninga beste modalitate batean. Sprint. Gaur korrika presaka, ez? Ea finalera arteko bidea osatzen dugun, ados? Animo bikote sorteo. Ez. Finalerako bidea osatzeko Jurgi eta Irantzu, dauz. Prest. Horrera etorri bi, Jurgi, ze moduz? Ondo. Bigarren eguna, zuentzat, Irantzu, eta aurrekoen oso programona eginda finalik ez, momentuz dirurik ez, baina ja gaur, lortzen dugun, Bai. Ondo, sokatira, pasatu behar horretarako. Hori da, bai. Eta aurretik sokatira iritsi behar. Baita ere. Bizkanaka, helburuz helburu. Bai, zemuz joan zen aurrekue, Jurgi, gozatu zen duten? Ondo, bai. Bai. Esperotako baino beto. Esperotako baino beto? Bai. Eta zauen burua Irantzu ze etxeko lanekin, jarri duzu, Gaur berriz, sokatirara iristea, eta... Oso ondo. Gaurkoan ere jasoko dugu Irantzu amonaren babesa? Noski, hori egunero. Ezinbestekoa hori, Bai. Ze polita, eta Juan iri musu bat eta besarka handi bat, aritu gara etxean egon gelan miluzeri begira, eta orain zuzaude bertan. Hori da. Basabil, zerrenteriako jubilatuen etxean, Jurgi, zube, zerbitzari, ze publiko, Bai. Bai, Igual, zorrotzak ere bai tarteka? Oso. Oso? Bai, Zemat aldiz esan izot, Jurgi! Hau, kafezea! Eta begira bota, ez da? Ez horren beste. Ez hain bestero, ez? Bai, gozotasun askorekin bai, seguro. Bai. Eta antzerkia itxasu? Bai. Ze taletan? Letzoko Orratx antzerki taldean. Eta denporazko antzerkian, edo? Bueno, txikitan ikastolan eta abar, bino oan duela iaz hartu nun. Aipatu zen horreko saioan Shakespeare eta alakorik egin duzu, sekula? Orain gabiltza. Benetan? Eta nortzarazu? Ezin dut esan. Spoilerik ez. Romeo. Ez naiz Romeo. Hori badakigu. Hamleten aita, enaia gertzen. Kortina hazien hau. Jurgi, esan dugu, antzerkilari eta zerbitzari lanetan, Irantzuzuk helburu orientatzailea izan, zer da hau? Orientatzailea da ikaslei bere etorkizuna erabakitzen laguntzen dien figura hezkuntzan, eta
Bueno, ez hori bakarrik, zailtasunen bate baldin badute ere laguntza eskaintzen dien pertsona hori. Oso ondo. Ikusi esaterako gure publikoaren begira da galdua, Ilazki. Ez dakiten nora jo, zer egin, hor agertzen da irantzu, begira, hemendik, zu horti. Psikologia maitzen zabiltz? Eta ze moduz, joan da? Oso ondo. Ondo. Bai, orain masterrarekin eta horretan. Ba, hau pasu guretzat ederra zue berriz ikusti, Ongi etorri. Animo, bikote. Eta ongi etorri, Xuban eta Martxel, Gabon, zer moduz? Ondo. Nondi gatoz? Ondarri bitik, bio. Ondarribitarrak. Eleku ederra, Polita oso, laguntasuna ere polita daukazuzuek aspaldi daniko, alegia? Bai, txikitatik. Beti egon gera elkarrekin. Bai? Bai, beti. Futbolean, kuadrillan, gelan... Arrazoimena duzuenetik, beti egonda bata bestearen ondoan, ezta? Bai, Xuban eta Martxel. Ikasketak ere tankerakoak, Xuban? Bai, nik magisteritza eta IBF egiten dut, baina Donostin hemen. Donostian, magisteritza eta kirola pixka duzarretuta, Martxel? Nik IBF, baina Gasteizen. Ados. Bueno, pixka sakabanatu gara hortan. Bai, beharra genuen, bai. Gogorra izaten ari da, edo ez behartzen duten? Bai. Janek gatuak ginen. Harreman horretan pixka bat. Kontatzeko eukitzeko asteburuen. Hori da, denbora gehiagi elkar. Gero, asteburuan topo egite duzue futbol taldean ere? Bai. Non gabiltza, Xuban? Zer? Non gabiltza, Xuban? Ondarribin, jolazten bai. Ondarribiko futbol taldea, ala du izena. Eta ze postutan bakoitza? Ni laterala, naiz. Ze aldetan? Eskubia, baina batzutan ere jolaztut eskerretik. Bietarako duzu. Taldeak behar duenean. Bai, horixe, hor nago nik. Martxel zu berriz? Ni aurrean. Aurrean? Eskubian, aurrean, eskerrean ere bai. Xubanek baloia zuri pasa, zu saleratu, eta gero parranda elkarrekin. Hori da. Bueno. Bai, ez da. Miluzera nork ekarri du nor, edo... Nik. Bere ideia, bai. Iniziatiba zurea? Bai. Oso ondo. Besteak beste, badugulako asmoa. Diru pixka dira batzi, eta horrekin zer? Afari bat, pentsatu dugu egita. Bai. Lagunekin eta. Botaren arabera, lagunak gonbidatu edo ez. Edo ez. Kuadrilan zemazarete? 14. Ja, gero betiko 14, baina joaten direnak 8 bakarrik. Ea gutxiko diren ere, bai. Bueno, ikusiko dugu zemateren ematen duen. Gozatu behitzat, Opa, bikote, animo, zorte hon. Eski asko. Bakotxak kubierto ona? Bakotxak 1.000 euro, badago, Erne. Hau pasuek 1.000 osako sakuan, amamos 1.000, 250 euro. Segurako zakutxarra. Eta ipatu dut orientazioa eta irantzu gaizi ezabiltza, ze miluzera arteko bidea topatu dute. Iturrama institutoko lagunak Iruñatik. Haupa. Anietarri berriz. Xuban eta Martxel baloia mugitzen hasiko gara, eta jokua banatzen. Tolatu. Zeuentzat, potokumeak ikusi-makusi edo tribuaren berbak? Potokumeak. Ondo. Beñatetan nereari? Ba, ikusi-makusi. Ikusi-makusi eta... Jorgi Irantzu, tribuaren berbetan. Ondo. Ba, beñatetan nerea ikusi-makusirekin hasiko gara. Etxien nor da sukaldari? Beñato behan, nez pintxe. Beñato bie. Bitati behar da, Baina danok sukalatzen dugu, Ondo, beñat espezialidadie? Albondigak ondatatzen ezki. Eta zirreak. Eta hoi da, muskulu betiak bai. Oita ere. Ondo. Ez ditut, baina beste sortzi bai. Batetik sortzira, adi, lareko jakiak, galletak, brownia, arrainerrea, oilaskorrea, pizza, pastela, saieskia, lasaña. Beñat, arrainerrea. Lau. Oilaskorrea. Lau. Lasaña. 7. Saieskia. 7. Pastela. 2. Galletak. 1. Pizza. 5. Brownia. 2. Arrainerrea. 3. Oilaskorrea. 4. Lasaña. 6. Saieskia. 7. Pastela. 5. Galletak. 1. Pizza. 5. Brownia. 2. Arrainerrea. 3. Oilaskorrea. 4. Lasaña. 8. Saieskia. 7. Pastela. 6. Aupa! Haze menua! Ondo! Ondo! Behar izatu duzu denbora pixka bat, baina gero ondo barrena duta. Zalantzak eratu zai, bainat, albondiga nola orduan? Tomatetan edo... Ez, saltxakin, nola... Saltxa, marroi-marroia... Bueno, zaitzea. Joan berra, gagu afaltzera, Ondo, bikote, un puntu zuentzat. Jurgi eta Irantzu, Ibai aldera, itxaslabar ingurutara, eta bertako faunari buruz hitz egitera orain, tribuaren berbetan. Prest? Hementxe berbak.
Eta denbora? Karramarroa. Kirikinoa. Karramarroa irantzu. Amorrotza. Karramarroa. Amarra. Ibai, medusa. Marmoka. Txipiroi mota. Magurioa. Karramarroa. Amarra. Medusa. Marmoka. Txipiroi mota. Amorrotza. Karramarroa. Amarra. Medusa. Marmoka. Animo, txipiroi mota. Begi handia. Bai. Ur gezako dortoka. Amorrotza. Karramarroa. Amarra. Medusa. Marmoka. Txipiroi mota. Begi handia. Ur gezako dortoka. Apo armatua. Karrakela. Magurioa. Trikua. Kirikinoa. Olagarroa bermion. Musila. Karramarroa. Amarra. Medusa. Amorrotza, olagarruen. Amarratzeo. Amorrotza. Ja, 8, baina 10 nik loturari egin dut. Bai, Amorrotza. Musile be bai, muskollo ebitu, magurizue, erabiltzen duzun edamak. Bat, amar, lastima, Jurgi otxain, irantzu. Zuan eta Martxel, ondarrikiko ondartzarekin ala eta ona ibiliko zarete udan, bertan. Bai. Igeri lekureta joaten zarete? Bai, eta ere batzutan. Ah, bueno. Ni gehiagi, Gatz gogorik ez dagoenean eta... Bai, batzutan bai. Klaro pixka bat ondo dago. Hori da. Begizek zabaldu zuban, ia txirritatxo topatzen duzu, igeri Igerilekuan, lekuan. Bai, bertxue bertatik, igeri lekutik. Hauek dira, bakoitzaren oinakitzak. Xuban, zau hasita, Udan soz batzuk, Iristen. etzen ba ideia, Kaskarra. herriko piztinan, Bazegoen. soroslearen, Beharra. baina uda etzaigu, Iristen. haue guraldi, Txarra. berriro ere ni naiz, Piztinan. agertu zaigun, Adarra. Nio. Txirritatxoren adarra. Izan joa. Estropozo egin dugu, behin baino gehiagotan. Boro. Lau ondo jarrita, 40 puntu. Ikote. Iskanak da. Beroketa kontuak eta ondo. Zago gaix. Bueno, beinatetan ere azuek ondartza igerilekua. Ondartza. Bai. Bai. Eta han ere inmintzioka ondartzan. Bai, Horri, zoaz. Ura botatzen. Begira. Akaso tokatuko da hori hartu lekoa mesez. Jurgita irantzu bestaldean. Lehenbiziko ronda. Denbora. Margutu. Idatzi. Arbelean idatzi. Kuadroa. Margo. Kuadroa. Animatu, bandera, telebista. Ez zer da? Telebistan. Ez. Bandera. Bandera gila. Hemen. Lotu? Zer da hori? Aurkezlea. Ez? Gorria. Bandera gorria. Karratua. Zuk hemen, bandera, ez, Zer da? ezin dela bainatu. Ez? Gurutzea. Gorria. Hemen. Zein da? ze bandera? Bandera gorria. Ez? Gurutze dun bandera. Oh. Ixadun bandera. Hirugarrena? Gidarien artean liskarra. Bi gidari zabaidan. Ba, ez da baidan oso ondo? Bai. Zer da? Bandera. Ze bandera? Ikurriña. Bai? Ia ba. Zer da? Irabazi, ikurriña irabazi. Ondeatu. Bai. Hartu leku astindu. Denbora estampo, denbora barrun edo zer? Bai. Ikurriña lortu dugu, astintzea ere ikusi dugu, ikuste dute, bai? Lankideok? Bai, ontzat eman dezakegu, bai. Ondo. Bai. Dantzari dantza bat erazun edo. Bai, ez da, ikurriña. Ia ba, ez da, ia ba. ondo. Bale, iruroina puntu! Gure ikurriña. Jurgi irantzu ikusi dugu, kostata, ia orain ikustarazten dugu, hartu lekua, Xuban eta Martxel bestaldean. Apon Jarbi, bultza, Hortxe kontzeptuak, demora. Jan. Umea. Umea. Umeak negar egin. Negar, txupeta Txupeta. jarri. Txupetea, ondo. Arropa. Zer, Jantzia. Gona. gertu, Soinekoa. Bai. Eta hirugarrena.
Opera Ez da abesten opera. bat. Zer da? Antzezlea eta Bai? Ikuslea. Ikuslea. Jurgi da, antzerkian, Antzerkian, zer da bera? Aktorea. Bereziki? Solista. Protagonista. Eta ikuslea, ondo. Ondo! Topaten egon nahi, zer irakutsiko txut, zuri bebai erakutsiko txuti, Neumetan ikurrinegaz. Pentsa, Baten eta beti ikurrinegaz. Ez da ikusten ikusko zuire. Inintzioko Zuek nahi eranen egin. Oso ondo, Jurgi, gero harritu nahu, protagonista eta ikuslea, aseran ikusle rol hartu duzu. Nik ikusle rola hartu nahi nun, ez ditutzi. Zuzara aktorea eta protagonista, Jurgi, mesedez. Aldatzearen. Ja, oso ondo. Errutina, hori errutina da, ez da? Eta beste pertsonaia batzutan Baita ere, zartziaren. bai, Eizuek oso ondo iruroina puntu! Ona! Ona! Txiki-txikitatik, Xuan eta Martxel, ia bandera berdea edo astintzen dugun, bai, hartu lekua, Beñatetan ere bestaldean, hirugarren errondara, veteranoek ere lagundu, noski. Animo, demora. Bai, Xuan? Ez, Martxel, ondo? Txakurra? Ez? Zombi bat. Belarria, katua... Katua? Katua, te arramaska. Zertan ari da, Belarria Martxel? arramaskatzen. Ikusi ondo, irakurri, Martxel? Bigarrena. Lo? Oe Litera, bat. oea, almohada. Bai, burkoa. ondo. Apaiz. Apaiz bat eta bestia. Monagilloa, hostiak banatzea. Zer egiten? Hostiak banatzea. Apaizta zerbait berenkatzen. Limosna ematen, limosna jasotzen. Dirua jasotzen. Elizan, dirua jasotzen. Bai. Bai. Bai, diruaren poltsa pasatzen bai. Katua, ezta? Bale, katua, Katuat, barrami hauka, Irakurri? belarria... Zertan ari da? Jaten, Txupatzen. garbitzen. Garbitzen. Bai. Iazkatzen, bale. Egon da, beranguru bizarri. Bai, baina... Mia erakutsi behintzat. Bai. Hori miazkatu, gozatzaigu ikusi dugu. Hau, katua kortan oso garbiago mendira, ez da? Bai, une oro, beren buru garbitzen. Asko dugu ikasteko katuen handik. Martxelek mine ez da berakuzten. Ez horrela eta horrela, ez? Ez Ni horrela. luzera etorri arren. Hain errezez. Ondo. Ondo. Ederko iruroina puntu! Eroglifikoak. Zer izara bainat? Erogli hori besoa erakusten, edo? Arrabazka. Zau zaite, desafioa horrela. Eroglio erne, Hemen honi. Kultsua egiteko prest. Egongo da, katoinik eukiko dauzunek. Ba, seguru. Beti eukatu gaz, Eski. zueri begire. Beti biziten zain. Hemen egon. Bai. Baia, pultsurako prest, peinatetan erea, eta lehenengo eroglifiko da, denpora. Gaur bazkalduko dugu. Tarra. Batera. Ez. Letxuga tarra. Ez. Azatera. Ez, haz irakurtzen. Tazara. Ez, haz irakurtzen. Tra. Ez. Letxuga. Banaka. Azatera. Erditik, venga, bakoitza. Teazarra, terraza. Terrazan. Terrazan. Vale. T, letra, ra jainkoa, T, ra, azan. Zabarroan terrazan. Eroglio. Sufritu du apuru bat, Bai. Ba, ze honaz terrazan otorduak eta egitea. Buah, ze hona. Bainatu nerea, bigarrena, denpora. Da Vinci ere marrastu zuen. Janus listen. Vale. Nus, Venus. Bai, oso ondo. Venus. Beletra, Janus Lestra bezlaria, Janus, ja ez. Nus, bai, Venus, oso ondo? Irutan esan da, Venus. Irutan zuzen. Puntu bikote, oso ondo. Ondo. Tap. Ona, Da. Jokin Pinatxo abezari eta kimikan doktorea, ja, Bai? Bai, polimerotan eta... Ze ona, Segulakoa. ze ona. Artista. Jurgi tirantzu, doktore eroglifikoetan. Bai, ez da? Bai, ez da? Bai. Jurgi gehiago. Ba, Jurgi titulorako prest. Bai. Ondo, bagaurko biak, hau pasuek, lehenengoa denpora. Hau bai ikuskizun. Ia, hasiko gara. Ez? Nito. Ez? Izena ez? Txundi. Bale? Garria. Bai. Oso ondo. Txundi garria. Lertxundi, ondiko lertxundi, lertxundi, lerrik ez. Orduen, txundi, da gero, begien irakurtzen hasten gara, gari banatuta, erre bat tartien, eta garria. Oso ondo, txundi garria. Doktorea zaret, argi geratu, da? Bai, bai. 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 Bai, bai
Gari de Benito. Guau. Aita edo ama, ez da? Nik beti Gari, bai, Gari de Benito. Puf. Jurgi Irantzu bigarrena denpora. Gauez mugitzen da. Venga, zer ikusten da? Erentzugea. Drakula. Vale, ondo. Bai. Silabatan banatuta daukagu guztia Dragoia, goia ez du behar dra bai, eta Rukula, rurik ez du behar kula bai, Drakula. Oso ondo. Zalea zara? Rukula zalea, Jurgi? Ez. Ez, Ez. Oso fuertea da, Tamainan. Rukula polikin, ez. Bai, benetan, Egun puntu bikote, ondo. Benetan, Benetan? Rukulak zapore oso fuertea dauka. Zuzu gana intxalada, dena rukula? Ez. Gehitxo, benetan, Ez necesidad, dana Rukula. Probatu garra dago. Zatika. Xuan Martxel, eroglifiko batzuk. Rukula jale? Zutxuak edo? Ez. Ni ez asko, Ondo, letxuge derbat beto. Bai, ez da. Bai, ondo. Eroglifikoek zer? Bueno, ikusiko dugu. Matukuz. Etxean errexago igual, baina ber. Seguro Etxean bende mazatu bai. bezala. Lehenengoa denpora. Pailazoak egin zituen. Izena? Broma. Ez. Goikoan hor da. Michelle Obama. Ez. Bale, bekue? Obama. Izena? Izena? Barak. Bai. Parrak. Bale? Pailazoak egin zituen, barak badarantzunan zati? Kamala Harris. Kamala. Trumpekin egon zan lehian, hauteskundeetan Amerikako Estatu Batuetan. Kamala karik ez, mala, eta barak behien. Mala barak. Vale. Bigarrena bai. Bigarrena seguru baietz. Bauxe denpora. Aurrari erori zaio. Zer egiten du horrek? Bale? Zer nahi dugu? Behiaren Zer? ipurdia. Bai, bueno, izena, zeta dako, zeta kendu, aurrari erori zaio, Murru. Muzua. Muipurra. Uzkia. Uzkia behar denuen. Mu egiten digu behiak, uzkia, zeta kendute ukia, mukia. Punturik ez, orain bedegiak dio. Justu. Lastima. Publikoa unkitu pixka, ez? Atxekabean lagun, Atxekabe harintzeko zazpiki bat, orain bai. Edo gaitzeko. Bai, bueno, ondo dago. Bale. Bazenekien, Mirri, hasi dantza trafikoan, lanean. Benetan, Benetan? Ikusi bestela. Seinaleak dio... Bide burutxe! Arrapasak, txiribitan, bide burutxe hau! Bide burutxe, Ixa bat agertzen da seinalean, eta bide burutxe, eta hori gutxi balitz, arriskugarria ere, bai. Arriskugarria bide burutxe hau! Baita, xaspikia ere, eskerrik asko, bidali digu, Maialen Beltrán del Lubiano. Txalo beroa, Maialen, eskerrik asko. Bota, Mirri. Eta bat dela orain, Miluseko eskuaren diarra, arrapasak txiribitan. Hau batzuek! Adarre etnografiko arriskuan. Hortxe? Aurrera. Miluseko eskua! Hau batzuek! Aurrera, baina detan erea. Komo oinaren bila, Ja lortzen dugun. Eta segapotoaren bila ere, bai. Segi segapotoaren bila. Hauetako nor bilakatu digu adimentxuk, Emir Herritar Biztanle. Getari Etxegarai, Leire Ruiz, Nerea Arriola, Naiara Arnedo. Naiara Arnedo. Ikusten da, Nerea Arriola. Bai, ez da. Bera da. Ostras. Bokala? Eta aurrera, entzun. Norekin batera egin du ETS taldeak entzun dugun Abendua, kantua. Iban Ferreiro, Xinova, Joel López, Izal. Izal? En el paraíso no hay forma de saber. Regotea bikote? Iban Ferreiro. Iban Ferreiro.
Desde aquí. Ona, Iban, Joel López. Ba, Xinoarekin egin du, bokalik ez beraz? Hirugarren erronda. Hauetako nork idatzi zuen Kutsidazu bidea Isabel liburua. Josean Sagastizabalek, Bernardo Atxagak, Arkaitz Kanok edo Angel Lertxundi. Liburua urte hurren, ez? Hogeita urte ja. Josean Sagastizabal? Pikain. Venga. Bokala? Eta aurrera. Mega Jeffri! Pista eman dugu, Erne, nola du izena, entzun eta egin berri dugun dantza honek, alegia, kantu honekin egiten den dantza tradizional mexikarrak. Jarabe patito, jarabe papito, jarabe tapatio edo jarabe patata. Jarabe... Papito. Papito, Hori beste bertsioa. Erregotea? Tapatio. Jarabe tapatio. Hori da guk dantzatu. Deme jarabe, güey. Oso ondo. Bokala? I bokala ez dago. Askatzeko aukera badukazu ere, Ez? Ba, bainadetan erea. Azken erronda. Ze erakundetako zuzendari nagusia da, Edurne Ormazabal. Tabakalerakoa. Oso ondo. Oso ondo. Tolosarra. Ta, askatuko dugu. Bokala? U. Segi segapotoren bila. Labana kamutsa duenak sukaldea ez du ustuko. Kamutsa geratu zaigu esaldia? Kaso? Gustuko? Txiki bat. Lastima. Vale. Komo denik ez? Bueno. Ia bigarrena banatzen dugun. Jorgi Irantzo abantaila aztegunetik abiatuko dalako bigarren hau neuro. Eta nola bino, horiek izerdiak bota ditudanak bart. Nik bebai. Hauetako zein talderekin berritu du Jose Luis Mendilibarrek 2026 urtera arte. Panathinaikos, Olympiakos, PAOK Salonika, AEK Atenas. AEK Atenas. Errebotea, Olympiakos. futbolarientzat galdera erraza. Eskaintza egin nahi dugu. Ezkerre galean horra gara duzu. Saltuko dugu. Ondo. Bokala, bikote? Jurgi Irantzu entzun adi. Base zenbaki ez tali dugu hemen ezten Amaia eta Kristina talderen kantu honetan. 454, 454. 404. Ilargi bete hainbeste. Oso ondo. Ondo, bokala? Eta aurrera. Hauetako ze filmen soinu banda ez zuen konposatu Alberto Iglesias donostiarrak. Segoviako Iesa, Mikelen Eriotza, Luzia eta Sexua, Behiak. Luzia eta Sexua. Errotea? Segoviako Iesa. Ondo. Bokala? Kompositore ezagunenetakoa. Bai. Eta aurrera Jurgi Irantzu eta entzun. Hauetako noren begirada du Kim Carnesen kantu honen tituluak. Sofia Loren, Grace Kelly, Liz Taylor, Bette Davis. Sofia Loren. Errebotea? Liz Taylor. Horrapai begiderrak. Bette Davis. Zeona. Bokala? Era zeukera orain, Askatu edo ez? Lapurtu edo ez? Ez. Jurgi Irantzu eutxi, azken errondan, zein hiru hizki dira argazkikoaren siglak. OB, OE, HGLUFA. OHE. Objektu egalari ez ezaguna. Ondo. Eta bokala?
I? Bortxe dago. Jurgi, erantzu? Oiek izerdiak. Bota ditudanak bart. Hasi, irakurtzen? Topera dantzatuz gero, Oh, Topera dantzatuz gero, bestondoa izango da 0. bestondoa, ajea, legia, izerritan botaz gero. Bueno, Xuba Martxel, bat ere ez dugu banatuta, ia zuena lortzen duzuen. Hau kiratxa! Bia ba. Bueno. Hauetako ze hiritan hasiko da uztailaren 5ean Frantziako turra. Pon, Toulousen, Lillen edo Parisen. Lille. Oso ondo. Bokala? A. Eta aurrera entzun. Bakizu? Lanbade Dantza ez? Bai. Baina, hartuta erozer. Baina la pegata. Ona, ondari gara jazki, goztuek ere bai. Xubar eta Martxel, nola izena entzun dugun taldeak? Koma, kaoma, kakoma, kamama. Kakoma. Llorando se foi. Kamama? Kamama. Harris. kaoma. Hori bai. Ondo. Bokala? E. Eta aurrera. Hauetako zein autoren logoa da argazkikoa. Nazia. Do. Eta bokala, bikote. U. Hau kiratxa esan da. Oraindik ere, neko lan. Segi, ba? Adibentxu, noren bertsioarekin entzun. Bai? Bulego Izarozetak, Maite Larburu. Maite Larburu. Bulego? Zetak. Begia, arra berriz? Bokala? I. Eta? Hortxe aukera, Ez? Bikote zerbait? Ba, 5. errondara, Xuban eta Martxel. Hilabete hauetako zeinek ez ditu 31 egun. Uztarrila, uztaila, abuztua, azaroa. Azaroa. Bikain. Ondo. Bokala? O. Horik ez Ez dago. dau, ondo. Vale. Hauxe aukera, Hau kiratxa esan da. Ia komo dina manatzen duen. Hau da zure hilo bantzat, ez etentzazu. Bai. Zarrila, txaila, bai, hori politza? Kabil tartean, bai. Bai. Xuban, Martxel, proba txiki bat, ez? Vale. Venga. Saiatuko bera. Gozen? Zapaldu eta... La baina, laster da kakausaina. La baina egin gabe, ondo! Komo baina zena? Bat banatu dugu tonela geratu zaizkigun markagailuak adi dano. 380 gure veteranoen markagailuan. 350 Jurgi Dantzu ondo, 280 eta komodina Xuban eta Martxel. Atzetik, komodinaren abantaila. Bainat nere aurretik, sare barik. Zebok hasi erantzuten. Lehenengo errondan, zein da zuzenan, 2024an, disko bat kaleratu zuten. Tok, Merina Gris, Gorka Urbizu, Eider, Kainakai, Olaia Intziarte, Idoia Asurmendi, Anari, Tatxars, Nogen, Bengo. Aurreko urtean, diskoa 8 kaleratu dute, hauetatik, nortzuk? Gorka Urbizuk? Hasiera bat, bai. Idoia. Osondo, Ilun eta Bar. Nogen. Ez, 23koa da Abel Zirkel diskoa. Olaia Intziarte.
Eta urte honen aserakoa, hau berriz. Aurtengoa da. Zerrautza. Jurgi, erantzun? Kainakai. Gau pasa, izenekoa bai. Galdetu egin behar dizuet, planto egiteko aukera daukazuelako. 30 puntu daude, edo azkeneraino. Jarraitzen duzue. Oker bakarra dago. Jarraitu, bale. Bota. Merina Gris. Ba, aurtengoa dago ere. Potxalian kaleratu zuten zuloa. Punturik ez. Lehenko moduen gaude, bigarren errondan. Jurgi, irantzu zobekasiko zarete. Lur planetak baino gravitate txikiagoa dute. Jupiter, Merkurio, Pluton, Urano, Ilargia, Titan, Neptuno, Artizarra, Eguzkia, Marte, make-make. Ilargia. Lurraren gravitatearen euneko 17 du honek. Egaz, ze ondo, espazio entzietan. Marte. Do. Merkurio. Jurgi, irantzu. Artizarra. Antzekoa du, baina txikiagoa. Zebero, Artizarran. Xuban, Martxel. Pluton. Oso gravitate gutxiko hau. Titan. Jurgi, irantzu. Urano. Azken erantzun zuzena, komodina daukazuen? Komodina. Ho, haze aukera. Komodinak dio make-make. Zadonetan anoa. Egun horreita puntu. Xuban eta Martxelen markada, Jura. Ze garrantzitsua komodinak. 3. erronda eta azkena didanok. Euskotren geltokia duten herriak dira. Lemoa, Zumaia, Alegia, Usantzolo, Forua, Galdakao, Aretxabaleta, Elorrio, Ermoa, Usurbil, Hendaia. Xuban, Martxel? Hendaia. Zumaia. Aretxabaleta. Ez dago, tren geltoki bertan. Binat, Nerea? Galdakao. Jurgi, irantzu? Lemoa. Usantzolo. Jurgi, irantzu? Ermua. Arna sartuko dugu, Binat, Nerea? Taula osatzen duen bikoteak aurrera egingo du. Aukera zeuena momentuz, Binat, Nerea? Forua. Selkapena jokoan? Urrengo geltokian, sokatira, Beñat eta Nerea, 150 puntu. Bikain. Gernikara iritsi aurretik Foruan, geltokia da Beñat eta Nerea 540 puntu, 350 Jurgik eta Irantzuk, Xuban, Martxel, 440, oso. Jurgi eta Irantzu, bigarren geltokian, jetxi beharko dugu ba, Biluzeko trenetik. Bai. Zer moduzko bidea izan da dena den? Ikaragarria. Ondo. Gustora aritu zarete? Gustora aritu zarete. Bai, pena, finaltxoa jokatuta diru apur bat edo, irabazteko aukera, baina... Bueno, esperientziare importantia da. Esango diogu amon ari zerbait, etxean ikusten ariko data. Negarrez egongo da, ja. Sikatu Musu bat. marjoiek beraz, Juani. Musu bat. Musu bat, besarkada bat, baita zuei ere, Jurgi eta Irantzu. Apa, zuek! Mila esker. Miluzen! Aurrera, final erditara. Tren batzuk bizitzan behin soilik pasatzen baitira, baina Nerea. Osea, Hartu dugu tren hau. Ia. Pozik? Bai. Urduri. Baino oso urduriago. duri. Nereak esan du, eta orain, sokatirako indarrek ere ez daukagu. Orain ezin behar, orain behar tila bat. Eman buelta arnazari, bitartean Xuban eta Martxel zorion du behar ditugu eta bikote ondo. Bai. Ondo. Hasieran Komodina. kostata, baina... Bueno, pixkanaka, gero ja pixkanaka. pixkat Bai. Lasaiago. Orain zer datorren, Bai. A ver. sokatira. Bai. Taktikarik ekarri dugu? Ez. Ez, Bat egite egitea. Hori da. oso ondo. Eta argi eta zuzen erantzutea, dela. Bai, hori. Taktika honena. Ulertu esaten duguna. Erantzuten lehenak zuek ados. Vale. Hartu lekua eta guazen ba sokatirara. Demora. Bizkaiko ze udalerritan dago Txaporta auzoa. Gernikan. Bai.
Zer ikasi daiteke mintzanet erreminta digitalaren bidez? Euskera. Oso ondo. Zema silaba ditu sinesgaiztasun hitzak? Bost. Bost. Eta ze euskal lurraldetan dago Abartzuza herria? Araba. Nafarroan dago. Ze elementu kimikoren laburdura dira NI izkiak? Nikel. Ondo. Ze kirol disiplinatan nabarmendu da Irene Paredes? Futbolean. Futbolean. Ze animalia mota da? Bambi? Oreina. Orein bat. Oreina da. Eta ze izen du euskal mitologiako ninfak? Paso. Lamia. Nork idatzi zuen Matilda aurren liburua? Paso. Roald Dahl. Eta ze ibai itsasorretzen da Donostian? Urumea. Urumea. Ze animalia ageri da mutrikuko armarrian? Trikoa. Bale, agertzen da, jarraitu atxatitza, ur barik, errotarik ez Dabil. dabil. Gorputzeko zertala aztertzen du nefrologiak. Burua. Giltzurruna, zenbat da 10 bider bostken 27? 23. Ondo. Ze animalia da merlenka? Arrain bat. Arraina da. Eta ze abeslarирena da berriz, tu eskala de grises abestia? Paso. Izarorena da. Zein da Danimarkako animalia nazionala? Oreina. Beltxarga, ze kirol praktikatzen dute Inazuma 11 marrazki bizionetan? Eba! Esan dugu baina. Joan Martxel denpora karrapatu gaitu, baina sokatirona, danok, ondo? Bai, ondo. Tamaina guztiari hartuta miluzen. Ze moduz, Joan, estrainoa? Ondo. Helburua lortu dugu ez joatean lehenengoan gutxienez. Ondo? Martxel, eroso? Ondo, gustora. Futbolarien adierazpenak, ez da Bai. pizkanaka, partidu eta da beste. Pausuz, pausu. Betiko berdina. Zeuen zain urrengoenku, hau pasuek! Martxa honean, finala berriz ere konkistatuta, bainadetan ere zorionak. Eskerrik asko. Majo sufrituta. Gaur. Pila bat, Bueno, sufrimendu handiak, askotan saria ere alakoa izaten du. Espero dugu. Espero dezagun. Zuen sufrimenduak baliogo ote du 15.000 €450 euro garina. Seguro bai, Kaso bai, ez da? bai. Gutxiago egin konformatu gara? Ez dut hori esan baina. Ados. Aldela hau irabazi. Hipotetiko. Eta ospatu publikoarekin batera. Hau bazuek iturra maiztutuko Eskerrik asko. lagunak. Baina jatorra. Eskerrik asko. Etxekoak, utzi egiten zabiltzatena. Mesedez. Eta gurekin bat egin aplikazioaren bidez, afaltzen bat... Venga, orain aplikazio. Gurekin bat egin. Besteak beste, sariak kantinplora bat. Irabazi eta kantinplorarekin mendira guaz, Pentsa. esate baterako. Mendira. Bitu? Eta zakua ere, bai. Eta motxila be bai. Gorbeiako mendian puntaren puntan gurutzer bat dago. Handik Euskal Herria ikusten dugu ederrago. Euskal Herriko mendiak, bainat nerea. Esan zuie, basariela Bai. mendizale, Bai, Ja, bueno, a ber zer Zertxo mendikaz bai. Urgulez bada, uff. Pirineotan dabilizarete, Bueno, gutxi. Ez jungo gea. Ados. Zuen... Zelan da? Tontorratuena. Tontorraltuena? Gustokoena? Ideiarik ez. Ai, ama ez. Ez que ni juten naiz medi bueltan. Medi bueltan. Zuk osatzen duzun bidea, ezta? Hoi da. Helmuga baino. Kompainia... 1000 metro, 2000 metro, 3000 ez. Ondo. Inolako beharrik ez. Bueno, kasu honetan behar pixka bat igual bai. Bai, zuzt. Edo arrasto bat izan leike? Ni ez naizenak egon baten eta bestik bestiet. Beinatetan erea, adi, etxeko danak adi. 2000 metrotik gorako mendiak dira. Bai. Vale. Sorte on denbora. Ukerdi, Ez. Añelarra, Gustok izan da. Ez. Ezkieta, Ez. Otxogorri gaina, Ez dare. Barazea, Aia, Baina, ez dakit ez da bat bat ere. emat baietzen. Bueno, ez. Hau ez. Eta gero ja ikusiko. Hiruerren gaia. Lakura, Bai, Pirineo izen tankera daka, bai. Zuberan egon Ezkaurre, Horrek son Ezkaurre, jarri bai. Vale. Bai, ezakit, baina sonatzei. Pasako saltzit. Kañada Xiloa, Ez. bai, Zazpigaina. Ai, ez dakit. Zazpigaina, jarri bai. Bai. Egaztatu egingo dugu, Jo, Uf. Baiak. Hori fijo. Bai, eta hirugarren maila bai. Lama Lama, ez da jarri. bueno.
Bitu, hemengo bat. Añelarra, nik igual jarriko nuke. Ezkieta ezen. Ezkieta oso natzetik ikusi. Ta barazea bai, ezakiz, ukerdi, venga, ukerdi. Ukerdi? Zaki. Bai, jarri ukerdi, a ber. Ta kentzen dugu betako bat? Nik alaktuko nituzke alaterikan. 8 gorrigaina eta barazea. Bai, horrela badakigu zehazki, bai. 8 jartzen badu berriz jartzen ditugu bestalde. Venga, ba. Labokat. Orduan bi asmatu ditugu. Ui, ama. Bi asmatu ditugu. Vale. Vale, a ber. Vale. Añelarra nik utziko nuke. Ostia. Eta 8 gorriñaga, gaina, 8 gorri gaina igual. Ukerdik entza deu? Fuera, hala. Ta barazeare fuera, hala. Ta kainada xilo, ta eskieta. Txoin! Olako zerbetik izan behar du, no? Ja, nik ja kontua galdu. O eskaurrek entza deu? Aizakit. Kaina di xoloa, asiarte ganek. Egia estatu? Bai, ez da enbadaka goren. Osorratik, eman. Bale, betxetu nazet. Bai, ama, markatu. Ui, ama, ez ez. Aldaketak egin ja. Eskaurrek eno deu? Vale. Ai, barazea usteterik. Ukerdi, utziko dugu, eta zen gedu. Kaina xoloa, 8 gorriñaga kendu eta ezkieta. Hala, venga. Eta jazta. Eta listo. Egon zazpi gainaretzen. Denporatu urrezko galdera, bainat, nerea? Mendebalderen daude bi denbora. Mendebaldean. Hirugarren maila ez, hori ez. Mendebalderen. Mendebalderen daudenak. Osea... Bale. Boa, nik ideia ikazea. Ezkietaz? Baizok uste? Ezkaurre. Ezkaurre? Ezketak nuna hori. Kainada... 8 gorri gaina? Sartu. Vale. Boa, ideia ikazea. Ez. Ke ba, ze zaila. Birak ezkego. Beste guztiak? Hiru erregen maila. Hori bai, ez da? Hori bai. Badakigu. Bai? Euskal Herriko mendirik garaiena, 2426 metrorekin. Izan gara bertan? Ez, ni aurten noa, bueno, beti esateko aitonarekin joteko eta ea aurten goazen. Bueno, agian egon nahiz akordatzen, eskutatu. Akordatuko zara ba. Uf, ez. Hori? Hori bai, ez da? Bigarren garaiena? Bai? Dutu 2000? hori nego nahi. Bai? Bai. Hiru erre maian ez orduan. 2017 metro, Bitu. Txe, larri, bai. Zubero eta Nafarro arteko mugan. Baiezkoan ukerdi. Muga berean hau, 2252 metroko garaierarekin. 8 gorri gaina, ez ezkoan, zuzena da? Mendebaldeko Pirinotako mendia, 1922 metroko garaiera duena. Ezkieta zina izan. Barazea ez ezkoan. Zuberoan dago, 1893 metroko garaiera duenak. Kainada xiloa ez ezko ere muan. Nafarroa eta Huesca arteko mendia, 1769 metrorekin. Ezkaurre, aurreratatzera ibilita, baiezkoan geratu da, bai? 2050 metroko altura baitu, Euskal Herriko garaienetakoa. Añelarra, bai? Nafarroa garaia eta Biarno artean, 2348 metroko garaierarekin. Ezkieta, ez ezkotik baiezko ekarri dugu? Zalantzak? Guztia. Bai, zuzena da? Ez ezko amergen dituen, iruiek, Ezkieta 1906 metrorekin, Lakura 1877rekin, Zazpigainak, Zuberoa, Hegoaldeko mendiak 1778 metro ditu. 200 euro, bainat nerea. Abiatu eta txorixo mutur bat edo zein lekutan hartzeko moduen, Hortaz Sagardo freskue, hori badakigu. Hori bai. Mendebalderen daude bi. Galdete dugu, 1000 euro jokoan. Erantzunak, Kainada, Xiloa, Ezkieta. Bainat, nerea. Zer? Badakigu, Badakigu, Kainada, ez, Xiloa, Huescan Huescan baldin dagoela, badago, orduan ja badakigu. akabo. Ezkieta ez dakigu non dagoen egin. Eta ez dago entzun ere. Taldatu badalekuz? 1000 euro? Klima aldaketaren ondorioz. Zeueri emotiarren, zuzena da? Horita zazpi baina behar genituen, hau
euro gehiago baditu ere. 4.000 euro pilatuta. Segi ekialderantz biluzen. Animo! Etxeko guztietan, gailurrik ederrena guretzat ontorra zebek ikusti. Beti, Bueno,